Guk uste dugu, aurrekontu hauekin, dagoeneko ja martxan jartzen dugula garai berri bat Gipuzkoako lurraldean. Garai berri horrek inziditzen du neurri handi batean, susperaldi ekonomikoan. Guk uste dugu legealdi hau aprobetxatu behar dugula Gipuzkoa indartzeko arlo ekonomikoan. Eta horrekin batera, indartzeko baita ere Gipuzkoa arlo sozialean. Gipuzkoa lurralde solidarioa da, eta guk uste dugu solidaritate hori mantentzeko, eta elkartasun hori mantentzeko, ezinbestekoa dela oinarri ekonomiko sendo bat edukitzea. Eta guk hortan jarriko dugu azpimarra, bi aspektu horietan. Eta uste dugu aurrekontu horiek ematen dietela izugarrizko bultzakara gure dinamika honi. Hori izango da, aurrekontu hauek izango dira, gure tresna nagusia hemendik aurrera. Eta horregatik uste dugu, gaurko eguna bereziki pozgarria eta bereziki garrantzitsua izan dela Gipuzkoar guztiontzako.